Kaixo, ongi etorria, orain ikusiko dugu ehunekoak nola kalkulatzen dugun era azkarrean. Ze joaten bagera denda batera ez gehasiko hirukorreala egiten, ezta? Orain, adibide batzuekin ikusiko dugu nola egiten den modu azkarrotan. Egiten da era hontara. Goazen pentsatzera hemen merkealdiak daudela eta adibidez hemen niki bat edo jertxe bat dugu ehuneko 80ko beherapenarekin eta balio duela 25 euro. Nola egingo genuke gure mugikorrarekin edo kalkuladora txiki batekin oso azkar. Ba egiten da era hontara. Hartzen dugu prezioa 25 euro. Eta bidertu behar dugu beherapenarekin. Zenbat da beherapena? 80, ezta? Beraz, kendu egin behar diogu. Ehuneri 80. Zenbat gelditzen zaigu? 20. Orduan, buruz egiten dugu 20 zati ehun da 0,2. Beraz, bidertu behar dugu 0,2kin. Eta hori izango itzake emaitza. Ulertu da, ezta? Hau, kendu behar diogu ehuneri eta egin behar dugu zati ehun. 0,2 mugitzea da. Orduan, biderketonen emaitza dira 5 euro. Orduan, jertxea honek 25 balio zuena, lortzen badugu beherapen hau, 5 euro bakarrik ordainduko genuke. Bigarrena, galtza. 18 euro. Badakigu biderketa bat egin bat da, bider. Zenbat jertxe digute? 40. Beraz, ehun ken 40, 60. Eta ehunekin zatitzen badugu, bidertu badugu, 0,6kin. Orduan, hartzen dut, 0,6 bider 18, berdin, 10,80 zentimo. Ezta? 10 euro eta 80 zentimo. Merkea, gelditu zaigu, ezta? Zer gertatzen da adibidez, menu batera joaten bagera, 15 euro balio du, eta esaten digute beza, impuesto bat da, ez dela barruan sartuta. Horra, bi motatako bezak daude, segun nora joaten zaten, ehuneko 10 balio du, eta beste batzutan, ehuneko 21. Orduan, ehuneko 10 baldin bada, zer egin batko genuke? Ba, berdin, hartzen dugu 15, eta bidertu behar da zerbaitekin. Ehuneko 10, igo egin da. Orduan, orain ez da, ehun da 10. Ba, ehun da 10. Zati ehun, zenbat gelditzen zaigu? 1,1, ezta? Bi mugitzen delako koma. Beraz egin bada, bider 1,1. Atako litzai guke, 15 bider 1,1, berdin, 16,50 euro. Igo zaigu, euro terdi. Eta zer gertatuko da, baldimaz litzateke ehuneko 21 igoera. Ezta? Orduan, 15 euro dira, eta bezak, baldin bada, 21, da, 121. 121. Zati ehun, zenbat gelditzen zaigu? 1,21. Orain badugu, bider 1,21. Eta zenbat ematen du? 15 bider 1,21. 18 euro eta 15 zentimo. Desente ego da hemen, ehuneko 21ekin. Ikusten duzuen bezala orduan, gu joaten ganean dendara, biderketa bat bakarra egiten dugu. Ez dugu ezer gehiago egiten, ez gazten hirukorrela egiten. Eta hau izango litzateke modu azkarra. Beste bat arte, agur.